Iep, aizkiriak, zemo zeate. Goizian ez diu, denboik eman periodiko aletzeko eta ontsa egea. Behiratua botatzen. Ni komunako nebiltzaiat. Bai, jaketziko da. Nora gintzit. Nazkarri jaizak. Ke ba, esen ite ilustratzeko, hombre. Bai, ni telebizion zen botatzeien ikusteko. Irakurtzeiat. Bestia. Ostako telebiztea ikustea nahikoa, Tosu manioa! Falta larria dau, Joder, hombre, baina... Ez hombre, eta ez gizon. Rekomendaitu iguzu zehozer, zuek ez zehozertako kobratuko zoda. Kuadrilla mutila honen gainetik. Hori beti. Gerorako utzia aldugu eztabaida txatxu hau. Eztabaida hila labizikoa da. Uixo! Hau zenak emazten arteko diskusioa da. Zuko aldargaitza, ez da kulturala! Hau tailerrak, Hau estek kirofanua. Josean, ugarten kobertura ibaltzeok. Bai, gare baten ez zua, baina gero moskateleko juni joan, bedaio aldeetan antena repetidora jarri zen. Hori esateko balorie biede gero, Ara, horretxe jartzen naik, malaletxien. Sorbaldan atzian dena periodiko letzen. Harrila eran, tapakutzai beri emango jot. Bale, ni lehenengo. Ze bierden. Kirolak. Kirolak? Ze, hankazuztarra eta besozuztarra guztia gustatzen zain. Bueno, apustu gara ere bai. Hauxe, hemen. Ikze biek. Nik iragarki eta zerbitzuk. Lan bila la bilba. Ez, hemen nahiko lan egin gutxi kobratzeko. Sexua mote, baki fotografita guzti etortzen txuk. Sexua. Baina. Ikze biek. Ni pagadikiko partitiko jat. Hau eso. Bueno, zuentzako ere periodikoko berrik bazkau, Kosk! Tabernetan 18 urtetik gorakoei likatzeko karneta eskatuko zaie. Argi gutxi dagoen diskoteka bateko intersekzio batean mutil bat dago. Zer esango zenioke berarekin ligatzeko? A. Engo aldeueo. B. Estudiatu edo lana egiten duzu. C. Zerbait hartzera gonbidatuko nauzu? Ba. Eixo. Ikasi hola naitezu? Honekin dugarren akatsa duzu. Utzi edaria barran eta segi aurreko atetik. Baina zeati... Intersekziora ondoa iritsi zara, baina sareran du behin dezu. Askotan ezaten dizuet, praktikoa gainditzeko klaseak hartu behar dira. Kuadrilakoen batelitek ez dute bater laguntzen. Nire zakila arrantzadi sartu espero logota zuen kobazulak guztu, harakatuko lituzke. Gabon, utziko bata eta paetan kontra jarri. Zer modu zaudeten, Euskari? Ba, sustuarekin, baina ondo. Bai. Ligatzeko karneta? Zakarregi sartu zara? Karneta atera eta esperientzia duzuela uste duzue, eta gero titipare bat ikusi orduko, itxutu egiten zarete. Balege berriarekin, falta larria dau, Joder, hombre, baina... Ez hombre eta ez gizon. Ertzain edo agente. Agente, ez da hain larria izan. Normalen ez dut alakorik egiten. Ja, eta justu gaur, larun bat gauean, taberna guztietan gaudela jakin da. Ba, 102 euro, eta Los Puentes de Madison iroako beharra. Los Puentes de Madison ez, mesedez. Atxitxa gazkatute bestia zen naizue, ba? Ni jogurra desnatago, baina estufa gainean epeldutaku da. Epela, zentatzu, epela. Ni tropiezokin zehoze! Gaur goizian, dutxan baten bati hilak ateatzea aztu zaio. Ile ito naiz. Zezian, beltzak eta luziak, ez da? Idurrenak. Botxabal, zu flipa itezu. Hala, listo. Etxen indago igezaldo. Mesedez, atxitxe. Zu beti olako xikan isazuz. Bakarripa, katilun ipinitxe. Hala. Zu idurre. Gaurko xin plazane, zaure lagunen eritzik usirot, mutil morrosko bateaz.
Bera no bixusta izango azta. Da zu izen porta izu. Zeu peukiko zu ba, zelan esatezu zuekon lagun espezialen bat, ez? Paso. Paso, bai, aizte paso, neskazargatuko zaz. Ixo, mendiatan bilotzeko neskazarrak. Aste honetan gure atxoek izarren mundura egingo dute salto. Zine izarren mundura. Kaixo, ze pelikula dazkatzuen? Denetik. Napotik amazalara! Ba, rekomendaitu iguzu zehozer, zuek ez zehozertako kobratuko zoda? Ze klasetakoa. Amorezko bat igual. Jon Baineo txartok testoan atatzen horietako bat. Oiek etxeko telebistan, larumat arratzaldetan. Zafen hilo txarra daukan, ufa! Bueno, orduan beste ozein. Misión imposible. Aizu, hain desesperatuta ez gaude, Geu gaude, desespeatzen hasita, venga. Arpe jarregin ez bate harritzen. Eskarada. 007 muere otro día. Ze malestet ja. Ba, gaur etzaken aldako goigitzeko ara. Ez, neska, 007 sinkonerinen. Ekatzo bizarrera! 550. Ta jubilatun karnetakin. 550. Ta 2x1. Olakoak Carrefourren, 550 bakoitza. Barkatu atrebentzia, baina aspiradaren poltsa baino lehorrago zen, eska. No, nahikoa, deu. Bakoaz, kezuz, noako presa ezue. Ba, pelikula bukatu baino lehen sartzia gustatzen zaigula, Hoxe, Ze pelikula ikusi diezue ba? $1.000.000 baby, Clint Eastwood dena. Usi dorina, urtain da bezala. Oma, zapena! Jon biskaten. Tori, beharko itozueta. Bino ze zertako? Neharra lasua iteko, bukaeran eska egite baita. Zer gaitik esan digut, Lortuko aldute gure atxoek pelikula osoa ikustea? Bai hoize, sinkoneregin ez dira oloi gartoko. Txotxolo! Eta beste ikusleek, datorren astean, Oazemanken. Una festa Oazeman. Ez. Arrate zuntzunegi? Bai, ni naiz. Kaixo, Kaixo? urduri xamar nago. Lasain eska, guk ez dugu inor jaten. Bueno, Arrate, zure kurrikulumen jartzen duenez, urte honetan 3 kuarrileko hemen dituzu. Bai, kontratu temporalak ziren, hala ere, ba, taldeko liderraren informeak nahi badituzu, ba, posible da, Aha. Dena dela onartu izango bazina, 15 eguneko frege egingo genizuke. Eta bilatzen dugun perfila emangoz bazenu, ba... Kalera, bai. Hori da, kalera. Edo bestela potera emailen beste postu badakagu. Manik enpresa zientziak ikasi ditut. Ai, primera! Ze ondo, aizu. Eta igandetan zer nahiago duzu? Kuadrilarekin ibilia da mutilagunarekin. Ez ni mutilagunik ez daukat. Oso ondo, Arrate, bide honetik zoaz. Eta imaginatu, gure kuarrilako baten mutilaguna oso gustoko duzula. Takzu oso gustoko zaituela. Zer ringo zenuke, Arrate? Ba, kuadrilla mutilagunen gainetik. Hori beti. Oso ondo. Eta azken galdera, zer moduz moldatzen zara dantzan? Bueno. Ea, iguzu froga txiki bat. Noiz jasoko dute erantzuna? Ba, onartu izango bazinen mendik aste bete barro. Eskerrik asko. Dantza inondoin da, kostako zaio neska kuadrilla baten sartzia. Aizea, Garate! Gusta manioak nik horri astindu bat, Bai.
Gaixo zaudete, sexua besteik ez dakaztu burun. Ze sexo. Garko rezeta ebira gatxun. Bai. Txokolatezko bizkotxua, guzti bezik eta bigun-bigunia. Oulala, c'est la vie, mon camarade. Gau zein da? Monsieur? Nea, alda, ze. Nire sketxaren bilan abil, galdu egin zait. Badakizu zein sketxetan agertzen den gau zukaldari bat. Zukaldari bat? Gaur balda ba, zukaldarin esketxik. Ni dakidala ez, baina jakintzak, da ze tipotako esketxa zan? Imagina o patxintaierra o... Patxi ez, mon dieu, mon camarade. Iraola, burundi zertakoakak. Betuzak periodikoan, hor beti jartzeik gio gauian zeite deun. Bai, batzutan txistiere kontatzen dinete. A ber, atxu, arregitarrek, sukaldari baten bisita izango dute, hementxe dakak esketxai. Olala, mon dieu, garaiz etorri naiz orduan. Très bien, monsieur. Eta frantzese pixkat hobetu beharko deke, Seitzak esketxetea laskurain. Oi, alkain, nirek etxuk karrega egin gamote. Seitzak. Aizu mozola, kulamentu pixkat, suizu patata, utzi libruai. Ezo, kultura eharriz naula. Ezen dut jot, utzi. Hala, ta sukaltzalitza ez da kulturala. Bonjour! Euskal Landa Zabaletan paseatzen ari zela, zea ditugu Jose Martinek, etxe txiki ziki jamar bateko atarian zela, zukaldaritza ez da kulturala. Zutela ez jako, zea, Jose Martin zuehan, Bai, hori jen hauzu. Poste naiz, zu ezagutzeaz. Igualmente. Enchanté, madame. Ose, nasea. Ekute, moa. No! Oh la la! Zukaldaritzaren kulturara itzuliz, zer dugu hemen, porruak, patatai, azen horioak eta... Oh la la, etxeko Andre, zer dugu hemen? Baina, etxeko Andre, baina ze alarri da, hau? Oiazko gen bat? Egazti exotiko gen bat, madame? Batzako satorak, bost. Urasuak eta semea labak. Comment c'est possible? Satora, men... Eta nola txikitu dituzi, madame? Nola txikitu dutan, atxurka, launa atxurka da manda, zaka! Atxurka, mon dieu, zinez gutxi erabilida atxurra zukaldaritzan, madame! La, madame! Madame! Nik gure jatetxean master bat emateko kontratatuko zaitut gaur bertan. 20 bat kolega ekarriko ditut. Japonetik, Ameriketako estatu batuetik, Frantziatik, Txinatik, mundu osotik. Ados! Masterra, non? Donostian, monsieur. Non da hoi. Masterra. Priku ensalada, bele tortilla, eta sugandilean pintxa morunua. Okin danak arrotxuta utzi bat jozu. Beldura matei Donosti urta jutiak, mozola. Leko zibilizatu ba emateu. Igual ez die gure moukuek izango baina. Starring Brad Pittilin. Beste starring Josean Clooney. Adi mutilak,
Kanapiak bigarren pasilloan. Frik Starrin ordenagailuen xelebria. Ocean's 11, aurki ETV baten. Aio, semetxo. Nemo solitua. Diru asko gerretxea, ama? Aio, mo solita. Aio, ama. Txintxo ibili, Tiago, zen! Au revoir, denoi! Au revoir. Madame! Allez! Ja, ez da inbestako izan. Aia! Ta bueltatze ez ba. Bueno. Ta Donostika taxista jioloitako batekin gehatzen ba. Ondan niene kanbiatu da ikusi ez ziarro. Eskopete gabe ikusi zuelako da hori, ja. Ah, balaike. Lasai, aia. Ama bultatukoa. Nola ez daba bultatuko etxe ondako? Goxotasunea. Sí, bella ez da. Rusia. Aia, pasa galletak. Elok, iruna jatozatxun goizero. Arras nia. Alde harreko esnia jazuzun, Eloisek. Buelta eman berko jo bonea, ja. Esati erza. Mosolo! Eloisa. Ama! Etorri zeata! Laizteko, Zengo zeate! Ondo? Zumba! Ze pasauda, ez altzaitzu gustatu Donosto, ja. Gustatu! Ez da bate! Txerrikeia galanta! Ta sukatzari eleante horiek, ez dakite ez da etxurra inundik aldure, igurante kompletua. Na, mosolo gabe, ezin loikatu. Goizian aurreneko autobus hartu etorri naiz. Mosolo, nun dao? Horratzen. Etxia bezain ondo inonaz! Hau bai, gure betiko elo. Desde luego gaur egungo gaztik, mobilaz esklabuzase, Ez, Andrea. Bakizu zer libertade nahi den tokien nahi danak iritzeiteko? Nekane, oitako egun ematean zentroa laundu berdiazu, telefono mobila osteko. Bueno, falta sana. Bezuzetako bizu ba mobile. Hone dakane dadiekin, kalian edozo gertatuta ere mobila gainean badu, ha? Isilik jau nahi babua. Nik ez dia telefono mobila nahi, hiltzori naholako. Launekin planak eiteko. Baina txitxe horreaz trastuaz konponduko zazela. Elok bauka bat, nahi idurrek akutsikoit. Fijo. Bakizu horrepetiru balizuera bena, ez da? Ta pentsillo ezetako, ez da? Atxona, hau SMS bada. SS? Bo, guazeman bukatzen danean esplikatuko izuto beto. Nio, Alkain, zeia, izkuruzak lehman bat ikeneo? Hemen hainok, notizia lehetu nahian. Txakurteniaren larba... Hau ez du entenditzei boten. Egia, horrelako kasutako larrialin zerbitzu ba, beharko geniken. Ba, boten, ez dik arrazoi falta. Ez, esatein.
Lau. 3. 2. 1. Huts. Stop. Baina zesan duzu, huts, baina zer da hori, mesede, zu bai egin duzula huts galanta. Euskera batuan ala esaten da. Zero, neska, zero esaten da. Hori kriston erderakada da, hombre. Horrein esango duzunik euskaraz hitz egiten ez dakidala, ezta? Barkatu, baina espasuntzukoak zain izanen dira, eta telebista zuzenean emititzen ari da. Gerorako utzia aldugu eztabaida txatxu hau. Eztabaida hilala bizikoa da. Ditu euskaltzen diren larrialdi zerbitzura. Zalantza non? Euskaltzaindia han! Euskaltzaindiko zalantza argiketa zerbitzua. Eguneko 24 ordutan. Zein da zuen larrialdia? 0 ala huts. Horrela hutsean kontekstua beharko genuke. Bai, egoera desberdinetan, adiera desberdina egokitzen baita. Euskal Diskoveria jaurtitzeko martxatrasa kantatzen. Martxatrasa, ez, mesedez, atzera martxa. Kasu honetan, euskaltzaindiak hutsa gomendatzen dizue. Bai, eta baita bat ere adiera ere. Eta zero? Donapaleuko azken batzarran, zero hitza baztertu genuen espainolaren mailegu bat besterik etzela konturatu ginelako. Mesede, zuk ez dagoa ze puta idearik. Puta idearik erdarakata da. Ni puta idea. Ez da zuzena. Zei, gaur ere arazoren bat aldago. Martxa hontan ez ere egin gabe jubilatuko gaituzue. Lasai, orantxo bialduko zaituztegu espaziora. Eta zuek, largo, alde bendik. Bai, segi ondo. Venga, kanpora, hanka. Zuk badakizu martxatrasa nola egin behar duzu, ezta? Bai, nausi, zuk erramezala ginen dut. Dena prest? Aurrera. Bortz, lau, 3... A ber, stop, baina bortz nola bortz. MS2 instalazioa, Windows, hainbeste gauza jakin beralda, tailerrian ofizina txatxuba jartzeko. Lasai, nausi, ordenorea jartzeutenean, lan asko arrastuko dugu. Igu baino lan gehiago aldik ordena horiak, bestela jaizek hau. Nausi, bakizuta oso gustoko dola tailerreko lana. Lasai, izango eketa aukera lan gehiago. Abai, titulu berri behar jarri oso tailerren? Mekaniko peon? Peon? Erraza pasatzeko leku gehiago izango ekementik aurrea. Egunon, patxi? Ara? Egoerritako aginaldo aurrera tuintzaigo? Ez, ordenagailua jartzea etorri naiz. Oso ondo, segi ba ofizina. Beno, listo, jarri dizuet dena eskanerra eta sistema operatiboa. Hau tailerrak, Hau estek kirofanua. Hainbeste eskaner eta operazio eta zea. Azkenian ze montatu behar diazu hemen, ambulatoioa. Nausi, mehikut erizen eta jolastu behar badeu agurtzen nahi dituerko jau, ez da? Hau virusen kontrakoa duzu, konforme? Esan ez diazpa. Azkenian zaharretxeko guztik hemen izango etxegu ordu eske. Bueno, lehen da bizi ordenagailua arrankatu behar dugu. Kontatuko giltzan hunda. Boto jau sakatu besterik ez da, bera bakarrik azten da martxan. Arrankatu aldu, bate zaatik ez duetatzen. Oso erreza da, Lehen da bizi, sarrerako menuan sartu behar dugu. Menua? Oendik ez dek lana bukatuta da honeko bazkaltzeko desiatzen, alo? Bueno, impresora ere jarri dizuet martxan, Baina, bueno, lehen da bizi frogatxo bat egingo dugu espada ere. Ordenagailuaren faktura imprimatuko dizuet, konforme? Koño, arrankatu, Ez aldu zarata gaitik ateratzen. Honek olitu eberdik. Eta horrek, galdu iten du. Han badator? Ari, ateratzen. Ik beltzian, kobratu nekoek? Nik beltzean. Faktura berbeltazioak eta... Ai, ama! Bueno,
Lasai, presupuesto erdila pagatukoit. Ta haziendeko etziet ez esango. Hori! Faktura beltzean da kontua garbi! Ondo aiez ikasten, trogolas, ondo. Faktura garbi eta tailerrare garbi. Hartu erratza eta eman eurra. Euron maitia! Está bien, egunero berdin! Laitxeko eskubidea dugu! Kaixo, Bartolo! Marka eta Mundo Deportivo! Gaurkorako azken zenbakiak! Emon, tira bat! Zazpixan, akabatzen, dano! Barkatu, Loiolara juteko ze autobus hartu berde? Hemen ez, eta ez? Urrengo padraino junda, 54 autobusa hartu! Jesus, gizona! Ordu hauetan da azen olako energia? Eskerrik asko, deformazio profesionala izango da! Bi brotxeta, bi! Barkatu, kobratuko diazu? Oide suplementu, pesta hemen egunkari jaurketzeko ere lanak. Motor, oide paper pila, oi? Nahi mundu motorrek gauzta zaizkiak. Bai, hiri kulturakoak ezin ba. Nik suplementu guztik gorda zaizkiak. Aita nik, komuneako. Komuneako? Zetako da, garbitzeko? Irakurtzeko, ulkitzen. Iztertako ordezen du suplementuak? Informazioa beti, etortzen dek ondo. Informazioa ez egit, baina etxia kristo paper mendiki izango. Paperezkoa, garko izan, jundaneko 10 urtetan, hau ez mendiagun, ez da... Hoxe, maldaltura mateko, zera, onai, kita. Maldaltura kentzeko, obena, enurrategin eskitza ikustia. Txet! Kaixo, bidetxi horretik saioan gaude. Punta-puntan bizi nahi duzuen entzat egiten dugun programa. Gaurkoan marka harrigarri betekin gatozkizue. Pantxo, kaixo. Iepa, jai. Pantxok marka harrigarri bat hautsi du. Pasadin astean, aizkorrira igo zen eta ez zuen amaiketakorik jan. Konta iguzu. Bokau bakarra bez, koma idioz, Balentria ikaragarri hori egin duen euskaldun bakarrenetarikoa izango zara. Saiatu dien danak azkenian zulura jaustitxuk. Jogur desnataun bato, termoko deskafinaun bato, danak hartzeko zer. Ikusi gabe ezin sinistu. Eskerrak bideo afizinatu baten irudiak lortu ditugun. Ikus ditzagun. Une bildurgarriak izango ziren seguruenik, ez da, Pantxo? Horrek hasieran bilurra mote juek, Baina, bueno, azkenian hori, Donostiago jaitsitako hasierako kainonazo moduko, Oitu txeiz. Eta zein izan zen unerik latzena zuretzat, Pantxo? Bat pasau zuan, txorixo egozi bokai joakin aldamenetik, eta pajara beldurgarriak mogostan, nahiko alan segitziekin. Enaiz harriten, ikus ditzagun berriro imaginak kamara gildoan. Baina horrei tripakaiu edie. Pajaria pasatzeko bakarra izan zuen, Ba nengoen bani. Ez dago euskaldunik munduan mendira egoko danik amaiketakoa jangabe. En fin, zein gotzeu. Datorren astean beste kasu harrigarri batekin etorriko gara bidetxi horretik saioan. Anboto mendia mokasinekin igo zuen mendizalearena. Eta badakizue, hauntze ormango da, agur. Jesus, hori meriturela. Idura tranquil bajaten da goiko plazati beiko txurrure, inor saluda bai. Eta zuk bide bera egiteko ordu bete behar. Batekin marmarra, bestiakin txurru eta bestiakin belarri xagan. Jaro ba, bizo ziablinata.
Ama hori ez da soziablia, hori kotila da. Bueno, zure atxe moruko zizazube. Bakixo zein birrixan eman, gure eskontzako egunin be. Belan purun neukera partiu birrixan eman. Ni komunia nintzen, Mariprisas. Utzi oso, neska. Danakin ondo konpontzea ez da seinale ona, Danakin ez, baina batzukin bentsat. Bo, txabal, nin nire launekin guai ematen naiz, Neu jere nire kuadriako egin guai, eramaten ez ba. Bagatu, dana zeutzako, zezure kuadriako eta beran handrak aguantatik ez da. Neka gaizki esaka? Zartzen jazu simpatika eta soziablia eta... Ze ama, oain isilik? Zu, xilikoten bejakinen berde, Toral isi danok, program ikusten data. Pilota zaleok, gabon deizuela, zaigi zalarru. Hemen txagaituzue, astero bezala, ETB kantxa saioan. Ongi etorri. Jakin badakigu, pilota gozez eta egarri zaudetela, eta gure adituaren, kontseiluak jakin nahi dituzuela. Hemen dugu gure artean ere, Josean Tolosa. Gabon, Josean. Behon deiala, Xavier. Bai, esan dekemezela, jendea teori gozezeok, pelota bakik, ikusi asko ikusteie, baino jakin asko ketzekik eta guk eakutsi tezi hau. Ederki, ze prestatu diguk gaurkorako, Josean? Bakar, Oskar Lasai biztazo txiki bat emango zio, Oskar Lasai. Bere toaiak eta ikusiko iskiu, nun faiatzeikeen, da... Sakanako basamutila. Bai, gizasemea. Ederki, eskatuko genuke hemendik, Jurretako lankide eskatuko genieke imaginioiek jartzen hementze dizu. Bai, ikuste ju, Oskar Lasak atzen bere terrenoa dek. Ondo moldatzen du. Bai, dudik gabe, ikaragarrizko pelotazok emate siskiok, Horre bai, goiko txapa liberatu indik, Ederki, esan duk, jendea teoria gozeak dagola, bai, eta horretarako ekarri diguk, gaurkoan ere, maketa. Bai, garre samaratzeok katuxatzeia etxen utzitz, Ugarten. Bai, iloba ibili guan da pila gabezeok, eta garre boligrafokin ningo ju. Oso ondo. Jurretako lankidei eskatuko genieke mesedez imaginoiek jartzea, aztertu ingo baitugu tanto hori. Bai, lehen osan dugu, lasa atzen oso ondo ibitzen deken pelotari edek, baino aurrea patsatzen dekenen samaratzeok imagina, kale eta iteiskik, hor ikusi ju bezala, ezik, pelota dominatzea, martzin tantoa dominatzea, baino kale indik, Genio biziko basamutila. Bai, horre airez ikuste ju, ikaragarrizko sotaman amantziok, eta hor tantoa bere eskuzula kale indik. Aurreko kuadrotan hortxe. Bai, eta guain ikusiko ju, lasa esanbaratzeok, lasa, hau, kanbo jarriko ju, lasa bere terrenoa haudek, hemen zabale aldeen da ezkerpa eta arrimatuta oso ondo ibitzen deken, mutiledek, baino baina aurrea junezkeo, hor etortzituk arazok, ni petxatzeit beha tantoa dominatzeko beldurrez, hor ikusi jun bezala, eta ni petxatzeit lasak tantoa dominatuzkeo eta elike bate zaik izango. Eta rekadista moduan nola ikusten duk? Oso fein ibitzen deken mutiledek, gaina aireze dudipare ikaragarri edek. Ederki. Eskerrik asko, Josean Tolosa, gaurko teoria hori aztertzen laguntzeagatik. Eta ikus ditzagun Oskarren datuak, hortxe 2 hitzetik 3 maldizio esaten ditu normalean, bataz beste? Bai, atzelaria dek, baina atzelaria sainike atzen jolastikena, ez beste kantikoa. Atzeko kuadrotan alegia. Bai. Amak 3 petit suiz ematen zizkion txikitan? Bai, isko bikainak eta. Gero, 8. kuadrotik katiuskade bueltatu iteik horrek, abuena. Buena ematek. Bai, 8. kuadrotik katiuska, ikaragarria datu. Bai, ez tekerreixa katiuska ona ematea, ez? Katiuska berdea, horia, obratakoa edo? Ez, berdea sanik eta hobea izate katiuskai basen ematea ez goien baino, beran gorragoek eta hobeto atetze ziztun atetzek eta katiuska. Ezerki, eskerrik asko Josean Tolosa, teoria hauek azaltzen laguntzeagatik. Josean, ik balduk telefono mugikorrik? Bai, nik usteik telefonik ez duna, etzeok mundu ondan, Apostu eta iteko oso egokia baita ere? Bai, baina oain garunen, Xavier, telefono geota txikio gite izki, eta botoi bat imatea geota zaiagoek, atzapar zarrokin, nietzaitu azkazala luze utzi zein mardiko duten. Bai, nahi gabe desblokeo eman, eta ordune izurrai. Bueno, askotan gertatzen da, modan jartzen direla kantu batzuak, tonoak deiturikoak, telefono mugikorretarako. Eta, Josean, ugarten kobertura egaltzeak. Bai, gara baten ez zua, baina gero Moskateleko junik joan, bedaio aldeetan antena repetidora jarri zen, da, bain, kobertura ondoziok, Vodafoneko faiatzi pixatu baina. Moskateleko egin konformer da. Bai.
Ederki, izan ere, earki gatxik SL enpresak estreño mundiala egingo baitu oraintxe bertan. Zeuen telefonoan gure tonu berezia euki nahi izan ezkero, earki gatxik tonua. Oxan, ez aldala? Bai, earki gatxik. Hortxe dugu tonua. Hortaz gozatu nahi izan ezkero, hau egitea besterik ez duzu. Earki gatxik. Earki gatxik tonua, gurea. Zazpi bat batera SMS-a bidali, eta bertan idatzi reale, utxunea utzi, eta gatxik hitza jarri. Reale, utxunea, gatxik. Serio horrega, ez alda, Oxan? Bai, ni pentsaret Bisbalen Ave Maria, baino askoz politiago izango gela, frontoi giroko eta earki gatxik. Bai, pilota mundurako egokiago. Bai, gaina positiboa dek, earki gatxik horrek esan edik, earki gara, Gogoan izan, zazpi bat, reale, utxunea, gatxik. Gozazazue, earki gatxik, SL enpresak aurkezten dizuen produktu berri honetaz, tono honetaz. Besterik ez, eskerrik asko, Josean Tolosa. Iri, Xabier. Eta pilota zaleok, ondo pasaztea, izan untxa. Egon gatxik. Bai? Bai, Josean, nuna? Bai, hemen etxok, Ugarten? Bai, ugarteko sofia den, zea prepatzen, afaia prepatzen. Arbasoen gandik datorkigu. Gure ohitura zaharrenetakoa da. Eskuz esku. Bakarka zein bikoteka. Afizio ikaragarria dauka. Geure kirola, bat bosten kontra. Hau nola, Ikusi, entzun, tita-tata, zazpi bat. Earki gatxik. Ire erori, ez tentazen joan zaitun, Bai, korreiak imagina parren bieskio, earki gatxik aztenean. Zuek aukeroi bakazue, hau seri joegea. Markatu, zazpi bat, eta han ze jarri behauen? Reale, utxune, gatxik. Reale, utxune, gatxik, eta hortxe izango zuen tonua. Earki gatxik, tonua. Seri joegea. Earki gatxik. Bueno, eta hain zine kontukin hasi behar dugu, hau itzaltzak, favorez. Eta zekarri dugu kasteontako? Gaur, Gran Leboski. Hoi zerdek, realeko azken fitxajea? Alkain, zine pixka geixo ikusi behar jo, Horta, eta otzen hau gire gana? Ozemak. Atzadarki honuan gozemak ikusinen, maginak parrain izkin, ideolo eta pagadita alkain da nagorekin da danakin, jasoz! Pagadi ezin jet ikusirin, ara, beste txorra beste egizitu esaten. Atzo ikusi luan gozemak! Olkitea! Atzadarki ikusi guen, ete ben maginak programa gotu dizik. Ez ikusi nik, ezin ikusi, ze ikusiko tezin honek. Filifaran? Los lunis? Jo ze ikusi guanik. Uste pakia, favorez, datorren hastian ikusiko, ikusi pakia. Baina, esantzak, ze ikusi guan, bilurripe motel. Ni hemenena, ez zi pistolateako eta, lasai hon nahi. Moti guztan alez gustatzen zait, bai, asko baina. Ze sandep, ez dit ondo haitu. Lasaitu, Txan. Lasaitu, favorez. Seri joitzen goio, ze ikusi guan atzo? A ber, ze ikusi guan atzo? Guazema ikusi guan! Aurrena zatekiek esan, indar bilotetik jartzen nahi dauka! Aurrena nahi aurpegia botaiak! Lasaitu, favorez, gomentale ikuste. Guazema ikusi, kask! Ja garlon pixkat egiten dugun. Posin agapa, bigarra faixa jauko realeko peñan. Fuentes, gato gurekin afaltzea. Fuentes, realeko presidentia. Ze mozilloa, Ja. Begira, kotxe hoi. Espaloian gainean dago. Ontxe mobiduko moten. Guk manga antxo buskaten biak guau, Jose Ramon, ni nire lana betetzera noa. Kotxe horrek, izuna merezitu. Segi. Ea ba, toki debekatuan aparkatzagatik, €1. Larrialdi argiak ez pizteagatik, beste 50 euro. Ta, ze gehiago. Hola jartzen baiz, kuberta honek ez ditu modelo ontagoak. Matrikulia ziginak haukak, pilotuak kaskeuta eta... Radizioan antenia ez gurtetzen. Baina... Erra, kotxia. Kotxea oso polita izango da, baina beste dozein bezala merezi duizuna. Irekin txuk karrega egingo, I Periko Alonso baino buru gorra baiz. Hala, osta kafetxoa hartzea, onjo etxoa, diario basko leitxu egin. Heinau harritzen reala doan bezala jotia. Realeko guztiak zure jokabidea baldin badute. A ver, ez ikutu nire reala gero, Anoetako mutilak, izerreixa eta odola emote juek domekero.
eta kotxe honen jabe inusentiak kontxe ikusiko Jose Ramon elustondo zeinan. Hoi da, hoi horrua. Gezka, nahi potro izikutu, Ze, herriko mandamasa izela uste gala, Venga, de repente traste zarra hemendik kendu, Bestela ikusiko, zean ona. Jose Ramon, lasai, gogoratu araudia. Nika uste jabek, hemendik, eti izuna jartzen eta harri behar saltxan, hemendik. Ze gertatu da? Kotxekua, Fuentesan, Miguel Fuentes. Eta zein da hoi? Realeko presidentzia, te justa paesan, edukazio bareko lotzaga eba naizela. Dios! Hau bizikula bada, men ondokua, bueno, moztutak itxo. Ibon, zer ari zara? Me cago en la ley! Beste horrelako sustoa eta autoz egin beharko dio. Autosia ez. Zu iso! Ibon, baina zenbatetan izan behar ditut lana, etxera, ezekarteko, hombre! Baina osakidetzan ordu estrako ordaintzen espaituzte egingo dut, gaixoak operatu gabe utzi. Eta bizitaren bat etortzen bada zer esango dute? Mantelarekin tapatu behintzat disimulatzeko? Eta mantel gainean jarrizu mazeta bat, txukun geratuko zaizu. Beira, Ibon, naizuna, Baina egun santo guztia pasatu dut, apositoa, gauzak eta horrelako zikinkeriak jasoten, Badakizu zer kendu diodan umeari, ahotik odol transfusioetako boltza bat. Hau nahi galzeukan, egun oso eman dugalaren bila. Barkatu, baina ni... Zu iso, hau zenaz, emazten arteko diskusioa data. Eta maite utzira zu josten hasi behar dut, Zu josi, uzuk badakizu josten? Aizu, barkatu, Baina ez dakit nola fidatzen zaren. Honen botoiak eta kaltzerdiak eta denak nik josten ditut. Barkatu, hola barimaren behar nahikoa jostio, Aizu, konforme ez pasau den lehenago pentsatia zeneukan, zergatik etzara bat pribatura jun? Ta kontu zibili bestela, gezki ateako zain pez puntea. Kari, jostoratzori, kendu hortik. Deitu, Beatu zelan etxen dan, Horrela. Goitik, gero bera, hola, eta gero, pare bat vuelta, Ez askaltzeko. Hala. Ondo? Hombre, oso ondo, Primera, maite. Hori askatuko, ez da pajaritos por aquí dantzatzen hasten bazara. Askatuko balitza jo, hobe. Ze ba? Eskoz brite barron utzi duzulako. Legiatan egon da, asik ez dago arazorik. Ala jaso dena, sopatera behar duteta. Jarri niretzako ere plater bat. Baizea, sopa nahi baduzu, pribatura. Bueno ba, gaurko egin dugu. Itxoin, ekarri perioko ba. Honena bukaran zioketa. Zer, horoskopua? Sakili xut. Ez garri, baina esango iak, zakilu xuten binetan tegitu ditekela. Ez hauteten lehenengoa izango, kartzakonea. Ez zila zen deitzen. Oideko honena, ez da lehen ditu bihar parretxeko, guetoma falsa bezala. Bueno ba, sartu bildurri gabe, datorren aste arte, guazen mak! Nire zakila garantzodin espelelo ikasi eta zuen guztu harrakatu dut. Arantza, non? Euskaltzen dian! Nire zakila garantzozunak... Arantzazu ez! Nire zakila garantzadin nasat... Han, badator! Bai, baina txuria da. Eta gau zer, Kontu ez edo kakagaten dut. Atzen oso ondo ibitzen dek, baina aurrea pasatzeken modun, kagada ikaragarrik iriskik. Kagada! Kagapi, Piztuna tetzek eta gatiuska. Ezerki, eskerrik asko Goxan Tolosa, eta... Gertatzen Gaixoak operatu gabe utzi! Bizitan bet... Galde! Alberto, ez barrike. Horrelako beste susto bat autoz egin beharko dio! Autosiez! Autosiez zen aurretik, inoz autosiez. Badakizu ditzaten nuen atzo, numeari hautik.